Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 13 da asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Esne ekoizlegen bidezko prezio eta elikadura katearen legea betetzea eskatzen dute. Amaitu dira 121 errepide nazionaleko lehen zatiko obrak Ezkabako tuneletatik Olaberaino. Lan istripuak gora egin duten Nafarroan 2021an 20 hildako izan dira. Aierdi lehendakari ordeak Burlatan aurkeztu ditu autokonsumorako eguzki energia erabiltzen duten birgaitutako lehen etxebizitza publikoak. Sitnak 5 milioi bizita izan ditu eta Nafarroko informazio georreferentziatuaren ia 35.000 gigabyte deskargatu ditu azken 2 urteetan. Aste zainduan errepidetan zuhurtziaz jokatzeko deia egin du Nafarroko gobernuak. Turismoko blog berria atera du Nafarroa helmuga turistiko gisa sustatzeko. Trinitariozko kaleko igogailuaren obren bigarren faseak Larrañako aldapa kalearekiko eta takonarekiko oinezkoentzako konexioa hobetuko du. Glaukoma prebenitzeko kanpainan parte hartu zuten personen 4,7 begietako tensio handia antzeman zitzaien. Apirilaren 28an 2022ko Sanferminak iragartzeko epaimahaiak aukeratutako 10 kartelen diseinuak ezagutuko dira eta irabazle aukeratzeko herri bozketari ekingo zaio. Nafarroko Museoa Javier Villarreal idazlearen imaginarioen eta paisai kritikoen kartografia bat erakusketa eskainiko du. Ziudadelako erakusketa gunek argazkigintza, eskultura, pintura eta ikusentzunezko uztartzen dituen esperientzia eskainiko dute egun hauetan. DNA, Nafarroko dantzak araikidea programaren barrenean, Lead Silhouette dantza taldeak Los Perros estrenatuko du igandean Lesakan Arriondoa kulturetxean. Ur marka liburua aurkeztu du Ricardo Arregik. Apirilako 26 asteartean ikusgarritasun lesbikoren nazioarteko egunaren harira zinema, kultura eta aniztasun lotzen dituen laburmetral proiektzio eskainiko dira Baztanen, Arizkunenea kulturetxean arratsaldeko 6etatik aintzinera. Esne ekoizleek bidezko prezioa eta elikadura katearen legea betetzea eskatzen dute. Esne ekoizleek erreklamazioak eraman dituzte Iruñeko merkatal zentro batera banatzaileei beren produktuengatik prezio justua eskatzeko. Atzo eguerdian, Nafarroko esne ekoizleek Iruñako merkatal zentro handi batera eraman dituzte beren erreklamazioak, banatzaileei beren produktuengatik bidezko prezio bat eskatzeko. Elikadura kateari buruzko legea betetzea eskatzen dute eta banatzaile batek ere ez erostea ekoizpen kostuen azpitik. Esan bezala ni hemen eskatzen didazuen erburu aurkeztea, baina ni ez naiz beste hemen gaudenetako beste bat besterik ez. Nafarroko edo Estatu Espainoleko edozein esne abeltzain bezala. Eta titular bat ematekotan, ley de la cadena alimentaria. Ley de la cadena alimentaria. Behar duguna da produktuak bere prezioan saltzea eta prezio horren benefizioak eta kosteak banatzea katearen eslaboi guztietan, hori da behar duguna. Amaitu dira Nazional 121A errepideko lehen zatiko obrak Ezkabako tuneletatik Olaberaino. Lanek 8 milioi euroko inbertsioa izan dute. Lurralde kohexiorako departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez 121 errepide nazionala 2+1 bidean eraldatzeko lehen zatiko lanak amaitu ditu. Horretarako estatuko aurrekontu orokorretako 8 milioi euroko inbertsio egin da. UTE Acciona Construcciones S.A. Excavaciones Ferminos SLeri esleitu zitzaizkion lehenen zationtako lanak. Zirkulazio noranzkoak bereizten dituen segurtasun barrera baten instalazioarekin amaitu dira. Barrera hau bereziki 121A errepideko bide segurtasuneko beharrak hala nola esparroko orografiaren eta faunaren gaineko berezitasuna kontuan hartuta diseinatu da. Eta ahalbidetuko du nabarmenki murriztu ahal izatea aurrez aurreko edo alboko talka arriskua. Era berean lehen zati hontako hobekuntzen harira aipagarria dira errepide nazionalarekin elkartzen diren bideen konexioak eta bertako bide segurtasuna bermatze aldera eraiki diren 3 errotonda berriak.
Iruña-Behobia errepidea izango da 2+1 diseinu integral bat bihurtuko den estatuko lehenbiziko bidea. Gogoratu behar da, 3 errei martxan dituen noranzko bikoitzeko bidea dela. Erdiko erreia noranzko batean edo bertzean aurreratzeko erabiltzen da. Beste zirkulazio noranzkoekin erdibitzaile iraganezin baten bidez berexita dauden zati erregularrekin aurrez aurreko edota alboko talkak saiheste aldera izan ere 121 errepidean ezbeharreko arrazoi kaltegarrienak izan ohi dira eta ilarak erraxago ezabatzea ahalbidetzen du. Aurreratze eremuak optimizatzen direlako. Lan istripuak gora egin dute Nafarroan 2021an 20 hildako izan dira. ELA-LAB, CGT, SK, Steilas, EHN eta 3 sindikatuek kritikatu dutenez, Nafarroako lan istripuek eta lanbide gaixotasunek gora egin dute indize guztietan. Lan istripuak gora egin dute Nafarroan eta 2021an 20 hildako izan dira. ELA-LAB, CGT, SK, Steilas, EN eta 3 sindikatuek kritikatu dutenez, Nafarroko lan istripuek eta lanbide gaixotasunek gora egin dute indize guztietan. Hala ondorioztatzen du Nafarroko lan ezbeharrei buruz sindikatu horiek astearte honetan aurkeztutako txosten batek. Horren arabera, 2021an 20 pertsona hil ziren lanean Nafarroan. Eta datu oso negatiboa da aurreko urtetako joerarekin jarraitzen duena. Pandemiak eragindako mugak eta murrizketak gorabehera oso ondorio kaltegarria izan dira, bai gizartean bai lanean. Laneko ezbehar tasak nabarmen egin baitu gora azken urteetan. Adierazi dute ohar bateratu batean. Sindikatuen arabera egunero 30 langilek lan istripu bat izaten dute Nafarroan eta gaixotasun profesionalei dagokionez azpierregistro estadistika ofizialetan egiaztatzen jarraitzen da. Ildo horretan adierazi dute adibide amiantoak eragindako heriotza asko ez direla laneko gaixotasunetaz hartzen eta beraz, estadistika ofizialak ez direla errealitatearekiko leialak. Halaber, estadistika ofizialek Nafarroan 2021an hildako 13 lan istripu eta aurreko urtean baino 2 hildako gehiago jasotzen dituzela ziurtatu dute eta agiria sinatu duten sindikatua berriz 20 lan istripu hilgarri zenbatu dituzte, naiz eta informazio eskuratzeko aukerarik ez izan. Aierdin lehendakariordeak Burlatan aurkeztu ditu autokontsumorako eguzki energia erabiltzen duten birgaitutako lehen etxebizitza publikoak. Instalazio fotovoltaikoak beste efizientzia neurri batzuk ere hartzen ditu, hala nola fatxadaren isolamendu termikoa, galdara indibidualen ordez sistema zentrala jartzea eta episu bakoitzean portaera energetikoa monitorizatzea. Jose Maria Aierdin Nafarroko Gobernuko lehendakariorde eta etxebizitzako titularrak Burlatako Ezkabazabal plazako 12 eta 13 zenbaketan dauden Nasubinsako alokairu parkeko 38 etxebizitzak bisitatu ditu. Etxebizitza hoien birgaitze berriak lehenbiziko aldiz ekipamendu fotovoltaiko bat instalatzea ekarri du. Eraikineko zerbitzu komunak elektrizitate jasangarria hornitzeko. Gainera esku hartzeak monitorizazio aplikazio berritzaile bat gehitu du. Etxebizitza hoietako bakoitzaren energia konsumoaren portaera une oro ezagutzeko aukera ematen duena. Estalkien 34 panel jarri dira eta aurretik beste jarduera batzuk ere eginda daude. Hala nola, fatxadaren inguratzaile termikoa edo banakako galdara zaharren ordez berokuntza eta ur bero sanitarioko sistema zentral bat paratzea. Modu horretan, higiezinaren energia eraginkortasuna hobetu ahal izan da eta erosotasun maila gehitu etxebizitzen barrualdean. Nasubinsaren inbertsio osoa 2.086.000 eurokoa da. Gainera, 38 etxebizitza horiek Nasubinsaren kudeaketa energetikorako plataformarekin konektatuta daude ekipo telematiko baten bidez. Hain zuzen ere, aplikazio berritzaile horrek parke publikoko pisu bakoitzaren barruko portaera energetikoa 24 ordutan monitorizatzeko aukera ematen du. Sitnak 5 milioi bisita izan ditu eta Nafarroako informazio georreferentziatuaren ia 35.000 gigabyte deskargatu ditu azken 2 urteetan. Herritarrek besteak beste Nafarroako aireko irudien serie historikoa, ortu argazkiak eta mapa konparagailu bat aurki ditzazkete. Unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko kontseilaria Juan Cruz Zigudosa Nafarroko lurralde informazioko sistema koordinatzeko batzordean Sitnak
bileraren buru izan da berriki. Topaketa horrek aintzineko 2 urtetan egindako jardueraren balantzea egiteko eta Nafarroa teknologia geoespazialen abangoardian kokatzen lagunduko duen lanen sakontzen jarraitzeko balio izan du. Ildo horretan bileran jakinda Sirnaren eta Nafarroko datu espazialen azpiegituraren web baliabide orokorrek 110 milioi informazio eskaera lortu zituztela 2020an, eta 272 milioi informazio eskaera 2021an. 5 milioi bizitarekin eta 34.572 gigabaiteren deskargarekin, hau da, 150%ko igoera 2019an baino. Era berean 2020 eta 2021 artean nabarmendu diren mugarrien artean Sirnako koordinazio batzordeak aireko irudien serie historikoa amaitu dela nabarmendu du. 80 urte baino gehiagoko historia hartzen duena eta aldi horretan egindako urteko orto argazkiak lortu direla. Foru lurraldeko irudi eguneratuak emateko. Aste santuan errepideetan zuhurtziaz jokatzeko deia egin du Nafarroako gobernuak. Bestalde foruzaingoak zaintza dispositibo berezi bat jarriko du martxan egun horietan. Nafarroko gobernuak dei egiten die herritarrei aste zainduan kontu handiz ibiltzeko errepideetan 2 urtez pandemia dela eta mugikortasun murrizketak izan ondoren oporraldi hontan espero den trafiko volumena dela eta. Bertzalde foruzaingoak apirilaren 13tik 18 bitartean errepideak zaintzeko dispositibo berezi bat aurreikusi du bide segurtasuna arriskuan jartzen duten jokabideen gaineko kontrolak areagotzeko. Zehazki arreta berezi eskainiko zaie honako hauei: gehiegizko abiadurari, gidatzen izaten diren distrakzioei, ibilgailuen gidariek alkohola eta drogak konsumitzeari, segurtasun uhala eta aurra lotzeko sistemak ez erabiltzeari, arauz kontrako aurreratzeari eta ibilgailuen dokumentazioari eta baldintza teknikoei. Gogoratu behar da 2021an biktimak eragin zituzten 871 ezbehar erregistratu zirela Nafarroko errepidetan. Hoiek 113 zauritu larri, 986 zauritu arin eta 29 hildako utzi zituzten. Turismok blog berria atera du Nafarroa helmuga turistiko gisa sustatzeko. Tresna berri horren bidez, ideiak eta planak proposatzen zaizkie bisitari izan daitezkenei eta zuzendaritzan nagusiak sare sozialetan dituen kontuen lana indartuko da. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuko turismo merkataritza eta konsumoko zuzendaritza nagusiak blog berri bat atera du sektorearentzat lagungarri izan dadin etorkizuneko turistak erakartzeko eta Nafarroa helmuga ezin hobea dela konbentzitzeko. Tresna berri horri esker enpresek erraxago izango dute negozioi buruzko informazio modu errax eta eraginkorrean ematea eta ideiak eta planak proposatuko zaizkie bisitari izan daitezkenei, aldi berean, turismoak sare sozialetan dituen kontuen lana indartuko da. Nafarroko edukien marketing estrategi berri honetan aste zaindu hontarako udaberrirako edota urteko edozein urte sasoirako ideiak dakartzaten artikuluak landuko dira, sare sozialetako, hedabideetako jarduerak eta newsletters proiektu bat osatze aldera. Eskaintzen diren edukiak badatoz Nafarroko turismo arloko demanda potentzialari gehien interesatzen zaizkion gaiekin, helburu izanik web turistiko hontara jende gehiago erakartzea. Bertan, topa baitezke sektore hontako enpresen eskaintza guztia modu atsegin eta intuitibo batean. Blogaren ibilbidea hasten da Nafarroa bisitatzeko gonbite dakarren atal sorta batekin xehetasunak zehaz mehatze emanez, jende ororentzat eskura ezarriz proposamen landu eta eskuragarriak. 5 ideia aste zainturako, sagardotegiak plan egokina taldentzat. Nafarroko ur jauzi ederrenak, gozoak galtzen altzaitu, ibilbide erakargarrigoa dugu, gure turismoaren bizikidetza jasangarri erakargarria izaten duen helburua. Trinitarios kaleko igogailua obren bigarren faseak Larrañako Aldapa kalearekiko eta Takonerarekiko oinezkoentzako konexioa hobetuko du. Fase berri honetako obrek gainera Garabizarraren disuasio aparkalekua 4.000 metro karratuko parke bihurtzen dute. Hirigintza gerentziak gaur egingo duen bileran Trinitarios auzoan gaur egun eraikitzen ari diren igogailuaren ingurua berrurbanizatzeko bigarren faseko obra kontratuaren deialdia aztertuko du.
Lanen fase berri honek Garabiaren aparkaleku zaharrari 4.000 metro kuadroko parke bihurtuko da eta igogailuaren goiko aldeari López Sanz kalearekin, Larrañako Aldapa kalearekin, Larrañako etxeekin eta takonerarekin lotuta eragingo die. Jarduera honen aurrekontua 780.260 eurokoa da eta gauzatzeko epea 6 hilabetekoa. Lanak urrian hasi ahal izatea aurreikusten da, pasaden martxoan hasi zen lehenbiziko fasearekin batera. Fase horren helburu nagusia igogailua bera eraikitzea eta inguruko oinezkoen ibilbide guztiak integratzea da. Lan hoien lehen eta bigarren faseak Next Generation funts europarrek finantzatzen dituzte berreskuratze eraldaketa eta resilientzia planaren esparruan. Glaukoma prebenitzeko kanpainan parte hartu zuten pertsonen 9,7 begietako tentsio handia antzeman zitzaien. Martxoaren 14tik 17 bitartean egin zen Nafarroako 30 optikatan 585 pertsona hartatu ziren eta osasun sailaren laguntza izan zuen. Nafarroko Erretina elkarteak osasun departamentuarekin eta Iruñeko udalarekin lankidetzan begietako tensioaren debaldezko neurketen azken kanpainan begi barruko presio altuko 28 kasu atzeman ziren. Eta horietatik 585, hau da 100,7, 30 optiketako batera joan ziren neurtzera. Horietatik 78 aurretik diagnostikatutako glaukoma zuten. 58 erretinako beste patologia batzuk zituzten eta 133 familia glaukomaren aurrekariak. Martxoren 14, 15, 16 eta 17 egin zen kanpaina eta Iruñeko Tuterako Lizarrako, Tafalla, Azkoien Alsasuko Berako Elizondoko, Atarrabia, Burlata, Zangoza eta Zizur Nagusiko eta Sarrigurengo optikek hartu dute parte. Martxoren 12 ospatu zen glaukomaren munduko eguna eta horregatik antolatu zen ekimena. Begiaren presioa edo begi tensio handitzeak eragindako patologia degeneratiboa da. Begi barruko likidoak etengabe berritzen dira, baina gerta daiteke dranatze sistemak huts egitea eta begi barruko presio handitzea nerbio optikorik kalte eginez. Glaukoma duten personek ezoiko goratzea izaten dute begi barruko presioan, halere begi barneko tensio altua duten persona guztiek ez dute glaukoma. Patologiaren arrisku faktore bat baino ez da. Kasu horietan diagnostikoa berresteko beste 2 froga egin behar dira. Perimetria edo ikus eremuaren azterketa eta oftalmoskopia edo nerbio optikoren behaketa begiaren ondoan. Begi barruko presioaren neurketaren bidez gaitza dagoela susma daiteke. Apirilaren 25ean 2022ko San Ferminak iragartzeko epaimahaiak aukeratutako 10 kartelen diseinuak ezagutuko dira eta irabazlea aukeratzeko herri bozketari ekingo zaio. Gaur asteazkena oinarriek adierazten duten bezala hautatutako 10 lanen pliken zenbakiak argitaratuko dira. Iruñeko udalak atzo argitaratu zituen epaimahaiak hautatutako San Ferminetako karteleko 10 lan finalisten pliken zenbakiak. Datorren apirilaren 25 kartel bakoitzaren diseinu zehatzak ezagutaraziko dira eta maiatzaren 4 arte luzatuko den herri bozketa hasiko da. Hurrengo egunean maiatzaren 8 2022ko San Ferminak iragarriko dituen kartel irabazlea jakinaraziko da. Epaimahai teknikoak aukeratutako kartelak 27, 52, 103, 132, 167, 260, 326, 469, 500 eta 618 plikei dagozkie. Udalaren kultur webgunean eta webikoitza.pamplona.esen ikus daiteken moduan. 10 kartelak aukeratu dituen epaimahaia honako hauek osatu dute. Jorge Urdanoz, Iruñeko udaleko kultur eta berdintasun zuzendaria, Sergio Puertollano, komunikazio aditua, Nafarroko komunikazio enpresen elkarteak izendatua, Javier Pérez de Zabalza, Nafarroko komiki aretoko zuzendarikidea eta ilustrazioan aditua, Kontxa Pasamara artista eta ilustratzailea, artista eta arte grafikoetako irakaslea Iruñeko arte eskolan, Kontxesi arte ilustrazioko eta arte grafikoko irakaslea. Pliken zenbakiak ezagututa Iruñeko udalak gogorarazi du lehiaketaren oinarriek adierazten duten bezala kartelaren egiletza ezin izango dela prozesuaren une batean ere publiko egin.
Edizio honetan 600 kartel baino gehiago aurkeztu dira, horietatik 163 Nafarrokoak, 134 Espainiako autonomietakoak eta 103 beste herrialde batzuetakoak. Kartel irabazlearen saria 6.000 euroraino igo da. Nafarroako museoak Javier Villarreal idazlearen imaginarioen eta paisaia kritikoen kartografia bat erakusketa eskainiko du. Erakusketa irailaren 4 arte egongo da ikusgai eta 2019an zendu zen artista iruindarraren ondarean nabarmentzen da. Nafarroko museoak imaginario eta paisai kritikoen kartografia erakusketa inauguratu du, Javier Villarreal Armendariz artista nafarraren lana ikusteko. Erakusketa irailaren 4 arte egongo da ikusgai. Erakusketak Nafarroko artista esperimentalenetako baten ondare artistikoa irakaslea eta ikertzailea berreskuratu nahi du. Museotik azaldu dutenez, koadernoetan eta agendetan egindako prestaketa marrazketan, 10 argitalpenetan eta 4 diskotan eta haren lan bideografikoaren erakusketetan. Villarreal erakundeak adierazi duenez, bere obra partzialki erakutsi zuen, bere ibilbideren multzo aurkeztuko zuen erakusketa handi batez gozatzera iritsi gabe. 2019an hil zen 56 urterekin ikerkuntzan eta sormenen bete-betean zegoela. Aldi baterako erakusketaren aurkezpenean Rebeka Esnaola Kultur eta Kirol Kontseilariak, Mercedes Jover Nafarroko Museoko zuzendariak eta Fernando Galbano erakusketaren komisarioak hartu dute parte. Sailburuak adierazi duenez erakusketak aukera emango du Villarreal artista nafarraren ondare askotarikoa ikusteko. Ziurrenik Nafarroko artista esperimentalenetako bada, eta pintura, obra grafikoa, bideoa, infografia eta 3 dimensio laser eskanerrak hartutako irudiak hibridatzen dituzte. Era berean erakusketa hontarako egindako argitalpena nabarmendu du, izan ere ekarpen garrantzitsua da artista ezagutzeko eta balio diferentziala du erakusketa honetan, artistaren egitekoaren bibliografiaren eta azterketa kritikoaren hasiera baita. Ziudadelako erakusketak guneek argazkigintza, eskultura, pintura eta ikus-entzunezkoa uztartzen dituen esperientzia eskainiko dute egun hauetan. Erakusketak doan bisitatu daitezke jaiegunetan goizez eta gainerako ordutegian, goizeko 11:00 ordu batak terdietara eta arratsaldeko 6:00 8:30. Ziudadelako 4 erakusketa guneek aste zaindu hontan ere ateak irekiko dituzte. Nafarroko herritarrek eta bisitariek barruti harresituko hainbat eraikinetan dauden arte garaikideko sorkuntzez gozatzeko aukera izan dezaten. Interesa dutenek erakusketak debalde bisitatzen halko dituzte jaiegunetan goizez 11:00 ordu bat aterritara eta larunbatean eta Pazko astean goizez eta arratsaldez 11:00 ordu bat aterritara eta 6:00 8:30. Une hauetan Ziudadelan hainbat teknika eta estilotako 4 erakusketa daude. Iñigo Labayen, Gonzalo Nikuesa, Jaime Huaras, Pello Lizarralde eta proiektu bakarrean elkarlanean aritzen diren Jose Ignacio Agorreta, Imanol Ubeda eta Imanol Rayo artistenak. Zehazki Bolborategian Iñigo Labayenen siluetak erakusketa egonen da ikusgai, bertan artistak islatu nahi ditu Covidaren pandemiak eragindako konfinamenduan deseskalatzen eta normaltasun berrian izan zituen sentimentuak eta sensazioan. Mistoen eraikinean 2 erakusketa izanen dira, alde batetik Beko Solairuan Gonzalo Nikuesa gunea estandal lanean egokitzen du. Erakusketak hainbat neurritako eskultura klasikoen 70 bertsio grafiko ditu. Bertzaletik eraikin horren lehenbiziko solairuan bisitariak Sastraka Maleza izeneko erakusketa proiektua ikusten halko du. Pello Lizarraldek, Jose Ignacio Agorretak, Imanol Ubedak eta Imanol Rayok hainbat arte uztartuz sortutakoa. Azkenik, Ziudadelako kultur eskaintzak larruazalaren azpian, traslazioak eta disonantziak zabaldu berri den erakusketa barne hartzen du. Erakusketa Jaime Huaras artistarena maskulinitatearen inguruan aurretik ezarritako rol soziokulturalak kritikatu eta gizartearen aurrerapenen aurrean gizonak duen gelditasuna salatu nahi du. DNA Nafarroako dantza garaikidea programaren barrenean Led Siluete dantza taldeak Los Perros estreinatuko du igandean Lesakan Narriondoa kulturretxean. DNA 2022 Nafarroko dantza garaikidea apirilaren 3 abiatu zen.
Honen barne apirilaren 17an igandean arratsaldeko 8 Lesakako Arriondoa kulturetxean LED Siluet taldeak Los Perros lana taularatuko du. Aro digitalean jaiotakoak egoera ezegonkor batean daude, gizatasuna kentzeko eta isolatzeko prozesu batean aintzinean eta horretarako irtenbide arrakastatsuena banakako blindatzea dela dirudi. Dantza ikuskizun honek erresistentzia egoera bat proposatzen du, nora ezean dabiltzan txakurren arteko topaketa. Beren burua kalte bere ikusten duten txakurrak, denborak eta hizkuntzak etengabe gurutzatzen dituzten txakur. Urmarka liburua aurkeztuko du Ricardo Arregik. Veneziari buruzko saiakera bat da liburua Josep Brodskik idatzia eta Arregi Diaz de Herediak euskaratua. Ricardo Arregi Diaz de Herediak Urmarka liburua aurkeztu du Iruñeko Katakraken. Veneziari buruzko saiakera bada, Josep Brodsk idatzia, Arregi Diaz de Herediak berak itzulia eta Katakrak argitaletxeak plazaratua. Urmarkaren liburuak zati batean dio. Oso lasai zegoen dena, noiz behinka ontzi urri argiztatu gutxi batzuk igarotzen ziren. Ontziek beren helizekin asaldatzen zuten zintzano neoi handi baten isla. Ur azaleko olio geruza beltzean berriro finkatzen saiatzen zena. Hori lortu baino askoz lehenago isiltasuna itzuliko zen. Apirilaren 26an asteartea ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko egunaren harira, zinema, kultura eta aniztasuna lotzen dituen laburmetrai proiekzioa eskainiko dira Baztanen Arizkunenea kulturretxean arratsaldeko 6etatik aurrera. Apirilaren 26a ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko eguna dela eta Baztango udaleko berdintasun zerbitzuak, zinegoak jaialdiak eskaintzen dituen ikus-entzunezko edukiak aprobetxatuz film labur eta dokumentalen proiekzio eskainiko du Arizkunenea kulturretxeko hitzaldi aretoan, arratsaldeko 6etatik aintzinera. Kulturaren bidez aniztasun eredua hedatzea eta herritar guztiei erreferente eskaintzea da honen helburua. Elsa berak baleki azaletik azalera iluna barrean esan eta okupa dira eskainiko diren film laburrak. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengo asterarte.